Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Arantza Ibarra dugu gurekin, idazlea eta zinemagilea. Eta argitaratu berri duen Hacia lo humano liburuari buruz hitz egingo digu gaurkoan. Ongi etorri, Arantza. Eskerrik asko itxaso. Zer moduz? Baneukan gogoa, etortzeko ona, aspaldian etorri gabe. Eta gainera hitz egin nuen duela zenbaitez aste, baina neukan hor pendiente da indikan. Bai, ze polita gainera daukazuen epinita. Mila esker. Zait. Bai, hemen dugu gainera, hori lehenengo utxik zegoen, eta harin etortzen zareten eginean, ez? Usten duzue zuen zerbait, eta joaten da ez, hornitzen eta politago eta geratzen. Bai. Gero, ez dakitzu zer ekarri duzun? Gero kontatuko diguzu edo orain, edo... Bueno, nahi baduzu... Hasiko gara? Hasiko gara, esaten zer ekarri dudan zuentzako, nire liburua urtarrian atera da, osea, que fresko dator. Urtarrian amaieran gainera izan da. Orduan, Hacia lo humano deitzen da gia bat, argia eta maitasuna aurkitzeko, baina, klaro, esaten duzunin gia bat, maitasuna eta argia bilatzeko, aurkitzeko zure barnean, gaude, klaro, zerrei buruz, da, eta gia espirituala, hemen epintzen duen bezala. Askorek espirituala esaten duzunean, pentsatzen dute, igual, erlijioekin, eta horrelako gauzekin, ez dauka zerikusirik erlijioarekin, eta ez ebez. Gehiago dauka zerikusia esnaerarekin, beste era batera ikustea, beste dimentsio batzuk, beste indarrei buruz, energiai buruz, ez? Askotan hitz egiten dugunean, gero zer dago, ez? Hiltzen garenean, gorputza uzten dugunean zer dago, ez? Eta batzuk ez dute sinesten ezerrekin, batzuk esaten dute, bueno, hiltzen gara, eta listo, akabo. Ez? Nik ez. Nik ez dut hori uzten, eta gainera ez da oraingo gauza bat. Ni txikitatik beti ukidot trebetasun bat, edo doain bat, esaten dana, sentitzen dudala indarrak, energiak, beste dimentsio batzutako indarrak sentitu, ez dakit ezagutzen duzun bidai astralak eta horrelako gauzak. Pixkatxo bat. Gaztetxoan nintzenean 15-16 urtekin eukin nuen nire lehenengoko esperientziak oso beldur handi ematen zidan, ze... Claro, ez ezaguna, ez? Hori da, inok ez dizu kontatzen horrelako gauzak. Eta zu imaginatu, igual autobusuan nindoan, ero oso lasai nengoenean, batean gorputza oso lasai ezin nuen mugitu, eta zerbait hemen ateratzen bezala, sentitzen nuen, hemen indar bat, eta nire gorputza ikusten nuen atzean, ez? Eta... Orduan, kriston beldurra ematen zidan, zezuk imaginatu ez, amendik zerbait ateratzen, arima, ero indarra, ero nahi duzun bezala deitu, eta zuk ikusten duzu zure gorputza hor ez, hilda egongo bazen bezala. Eta orduan nik esaten nuen, ostra, ateratzen ba naiz, eta gero ez ba naiz bueltatzen, zer gertatzen da? Hilda egongo naiz, ero zer. Orduan beti, azten nintzen besoak, kainkak mugitzen, ez ateratzeko. Eta egon nintzen horrela, 3 urtero, nire buruarekin borrokan, esaten den bezala, ez ateratzeko. Claro. Eta hau zenbat urterekin? Izan zen 15, 16, 17, 18 hor urteekin, hori gertatzen zitzaidan, baina leku askotan, ez bakarrik ohean. Lasai gorputza sentitzen nuenean, eta oso egoenean, de repente, zerbait, atera nahi duela bezala gorputzetik, nik sentitzen nuen nire arima izango bazen bezala, ero nire indarra izango bazen bezala, ez zuen nahi nire gorputzaren barnean, nahi zuen bidaiatu, ero joan, ero txikia iristen zitzaion nire arimari, nire gorputza limitatua esaten da bezala, ez? Orduan, klaro, hasieran, beti pentsatzen nuen, eta ateratzen naiz,
Eta gero espanaiz bueltatzen, nahi du esan hil da nagoela, ero zer nahi du esan. Eta gero igual jendeak esaten du, horrek drogak eta ez dakiz eta nik esaten du, nik ez nahi drogatzen, negoen ez natuta, ez negoen lotan. Nik hori entzun dut, bai, adibidez, porroekin edo beste droga motekin, bai, hori horrelakoak gertatu izan direla. Eta batzutan diote dugula barruan gure droga naturala, ez? Naturala. Eta horrelako gauzak, ez, igual piztu egiten dute, ez? Gure egunerokotasunean ez diogulako horreri elikatzen, ez dugu barruko hori elikatzen, orduan, eta batzutan kanpoko zerbait, ez, horrelako esperientziak ematen ditu. Baina bai egia da, drogarik gabe, batzutan gure barneko... Nolakoa zaren zu, ero ze almena daukasun, ero ze kapazitate, ze sensibilitate daukasun. Nik egia da, 7 urte neukanean, euki genuen familian tragedia bat zen nire neba hil zen 4 urtekin, eta orduan familia batean zuk imaginatu, ez, nire amarentzat, nire gurasoentzat nahi dute zen, batean 4 urteko ume bat hiltzea, ez, batean izan zen horrela meningitis batekin, oso, esan nik orduan ez nekien zer gertatu zen ere ez bakarrik, nekien nire neba hil zela, ni berarekin beti jolazen hiltzen, nik 7 urte neukan, 3 urteko aldia, ez, eta beti oso laguna ginen, eta hortik aurrera ni hasi nintzen galdera asko egiten, ez? Normal. Zer gertatzen da orain nun egongo da, eta berarekin aldut hitz egin, ero gehiago ez dut ikusi. Horrelako galderak, umeak ez direnak azten egiten, ni hasi nintzen galdetzen egunero, eta gogoarekin berarekin egoteko. Eta orduan horrek egin zidan, poliki, klaro, hor ez nahian egon, eta nire begiak bebai beste ikuspuntu batetik hasi zen ikusten horrek gauzak, ez? Askotan entzuten direnak espirituak, gero zer gertatzen da, 4. dimentzioan da, adibidez, gorputza uzten duzunean, eta hor gelditzen direnean, ez? Transizioan, jende asko dago hor. Gu pentsatzen dugun, hanbeste esperientzia jendeak dauka espirituekin, ero entzuten dute ahotsak, ero kakofonia, mila gauza daude. Baina, horrez aparte, gero dago beste dimentsio asko, multidimensionala gara. Eta hemen dago dana, gure barnean dago dana, ez? Orduan, erlijioarekin ez dauka zerikusirik, ze hau adibidez, kristianismoarentzako izango zen herejia bat bezala. Orduan, erlijioarentzako ez, gaur egun pertsonentzako ateoak modan, orain ateismoa oso modan dago, bai. Nik uste baita ere gertatu dela, ez, hainbeste inposatu digute erlijio bat, ez, eta erlijioa bizitzeko modu bat, ez, nik uste gertatu dela orain kontrakoa, ez, orain jendeak guztiz baztertzen duela espiritualtasunarekin edo zerikusia duen edo zer, ez? Ze azkenean hainbesteko inposaketa dagoenean, ez, beti gertatzen da, gure bizitzan, ez, gauzak dedekatzen dizkigutenean edo inposatu edo, retxazo, ez, ez dugu nahi, ez, zerikusirik horrekin. Eta nik uste horrek, ez, zapustu dela, espirituazioan ez egit. Hori gertatzen da. Ni konturatzen naiz, hau da, nire 3. liburua egiten dudana hemen gaian, ez, eta lehenengoko liburu atera nuen, justo, otsailean pandemia aurretik. Bale, izan zen martxoan, ez, itxiora... Bai, otsailean atera nuen. Ni negoen idazten, 2014-15 hortik egon nintzen idazten, 2019 arte, eta ez nintzen ausartzen ateratzen niretzako zen gauza bat. Ze nik kontatzen nuen nire ez naera espirituala nahi duela azten zarenean konturatzen, hau baino gauza gehiago daudela, Matrix bat bezala, ez? Hau da gorputz bat, behikulo bat, eta hau gelditzen da lurrean, baina gu jarraitu egiten dugu, ez? Eta nik sinisten dupe bai reenkarnazioekin, bizitza asko uki dugula, esperientzia asko, hona etortzen gara esperientziak eukitzera eta ikastera. Eta orduan, nire ez naera izan zen gutxi gora bera 2012tik aurrera, eta horre danak apuntatzen nuen niretzat, ni hasi nintzenean, kanalizazioak egiten nahi du esan, beste dimentsio batetik etortzen zitzaidan mezu asko, ez? 3. begian hemen, ikusten nuen irudi asko, entzun egiten nuen gauzak esaten, eta nik esaten nuen, ostra, zeinek esaten dit horrek, ez?
Eta poliki-poliki joan zitzaidan handitzen, ez? Erreztasunana gehiago ematen, hasiera batean zen, igual begiak itxi, eta hemen ikusten hasten nintzen irudiak, beste batutan entzun, baina gero orain koronan bapatean eukitzen dut beste informazio, eta igual sentitu egiten dut, ero telepatia bezala, ez? Como gauzak esaten, eta orduan gero eta erreztasun gehiago daukat, ez? Jasoteko mezuak. Orduan, horrelako gauzak azten zarenean esaten da bezala, eta, klaro, nik idazten nuen niretzat. Eta nik esaten nuen, nienoa kontatzea hau niretzat da bakarrik. Ja, daukagu heldurra ez, besteon... Reakzioa. Hori da. Eta nik negoen nire buruarentzat idazten, ez astutzeko, idazten, eta gero jaso nuen esatean ez, hau ez da zuretzat. Hau konpartitu egin behar duzu, eta jendea jakin egin behar du, gu gauden mezuak esaten zuri. Eta orduan izan zen, venga, bale, salto egingo dut pizinara, eta ez dit importatzen ez zebez. Jendea pentsako du erosoratutan nagoela, beste batzu pentsako dute, erlijioarekin zer ikusia daukala, beste batzu pentsako dute, droga, beste batzu pentsako dute aluzinazioa. Nik ezaket, jendeak pentsatzen nahi duena, baina ni badaki zer nagoen sentitzen eta ikusten, gero ikusten bai, gertatu zitzaidan liburuan, hasi nintzen kontatzen, argi bat, esfera argi bat ikusten nuen, ja begiak zabalduta argi esfera bat, eta gabai guztian egon nintzen hori argiari begira. Oso argi handi bat nire etxean agertu zen, gabe batean, eta ez nuen nahi begiak itxi ere zen niretzat, izango bazen bezala, ostra, hori zer da hori argitasun handia, horrelako handia, pertsiana guztiak itxita ez egon argirik, eta hor, eta gabe guztia ez nuen lo egin hori begiratzen, ze ematen zidan oso lasaitasuna eta maitasuna eta manikien zela ona, ez? Zerbait ona. Eta horrelako munduan hasten zarenean sartzen, mezuak eta heltzen hasten direnean eta kontatzen hasten zarenean jendeari, batean konturatzen zara, pertsona askori gertatzen zaiela gauzak, ez direnak ausartzen esaten, eta hasi ziren nigana etortzen, badakizu niri hau gertatu zaidala, badakizu nire ez dakizen hil zenean, gero entzun egin nuela, badakize, eta poliki-poliki etortzen hasten dira batzuk, esaten gauza batzuk, beste batzuk, bakoitza bere mailan, ez? Baina gogoakin konpartitzeko, zerbait nik berai izateko, zerbait, eta oso polita da konturatzea, gero eta jendea gehiago dagoela zabaltzen. Ez, eta baita ere, konpartitze hori gauzatzeko edo aletxo bat jarri duzula, ez, baita ere. Bai, hori da, hasitxo bat, eta poliki-poliki azten doana, eta ni, klaro, ja, azten zarenean horlako munduan, eta, klaro, hain ikuspuntu ezberdina daukasun, eta bidaiatu alduzu. Gero, hasi nintzen ikasten, bidaiatu alduzula ez bakarrik gorputzetik aterata, baizik eta bestera batera bai, meditazioarekin, ez jasoten mezuak eta joaten bestera batera. Ez daukazu atera beharrik gorputzetik bidai astralak egiteko. Era asko daude, ez? Eta errezagoak direnak, eta ez horrelako igual bildurgarriak, ez? Zendan bezala. Eta zenbat eta gehiago joan horrelako munduan, gehiago konturatzen zara ematen dizula bakea, ez du nahi esan ez duzu leukiko arazorik, ero ez direla gertatuko gauzak. Nahi du esan, gertatzen diren gauzak, lasaiago eramango duzula, eta beste era bat ere ikusiko duzula, eta hobeto hartuko duzula gauzak. Askore pentsatzen dute, horrelako munduan eta arazorik ez dago, dana ondo, ez, hori ez da gauza. Ez nahera bat ez dago, ez du nahi esan dana dela ondo joateko, baizik eta beste jarrera bat dago, asko jendea dauka kriston beldurra eriotzari. Eta, gero zer, kriston beldurrak daukate, ez, horrelako gauzei. Eta nire kasuan adibidez, ni badakidanetik ez dela bukatzen. Hau jarraitu egiten duela beste gorputz motekin. Eta errepikatu, hemen liburuan adibidez, hacia lo humano, hemen hitz egiten dut gizakiak izan behar garela. Gaudela gero eta urrutiago gizakiak izatetik. Gizakiak izatea ez du nahi esan bakarrik. Hemen, pertsona gara eta gizakiak gara, ez. Gizakiak izateko balore asko daude, maitasuna, bakea, gauza asko, hemen hitz egiten dut 22 doain daukagula, bakoitzak 3,
jaio garenetik ja daukagu 3, eta horrek argitasunera eramateko eta zu hobeto egoteko zelan lagundu egin behar garen alkarreri, orain adibidez konturatzen bazara egoismo, berekoitasun asko dago, bakoitza bere buruari begira dago, individualista, ja ez dugu alkarrei begiratzen, laguntzen, maitasun gitxi dago, eta gero dana da buruarekin, ez? Buruarekin, dana da gaude iluntasun batean sartuta, bakarrik ematen du burua dela garrantzitsuena, ez? Baina, klaro, buruarekin gauzak egitea ez pentsa dela daude enbidiak, zeloak, frustrazioak, bortxaketak, mila gauza daude buruarekin egiten direna. Iluntasun parte batzutan hasi gara sartzen, gero eta hotzagoa garela, eta berekoitasun hori, gero eta munduan ez daukazu begiratu beharrik, ikusteko zelako pertsonak, ez gizakiak, zelako pertsona asko daude munduan ez dutenak laguntzen ez zebez, eta ikusten badute zerbait gertatzen dela beste kaldera begiratzen dutela. Ez? Eta horrelako gauzak gero eta gehiago ikusten direnetik eta ez dugunetik zaintzen gure mundua, ingurumena, naturarekin, hemen hitz egiten dut naturarekin konektatzea oso garrantzitsua dela, norberarekin konektatzeko, ez? Azten garenean pentsatzen mikrokosmosa eta makrokosmosa gure barnean zelulak, adibidez, zelula guztiak dira gu pertsonak bezala lurrean. Osea, lurra izango zen gorputz handi bat bezala eta gu zelulak izango baginen bezala. Orduan zuk imaginatu, guk hitz egiten badiogu gure zelulei maitasunez eta ganoraz, ez gauza itxusiak esaten kenik ez du balio egiteko. Askotan hitz egiten dugu, ez? Txarto gure buruari, ez? Baina asko, ez gara konturatzen. Ni horretaz kontziente naiz, justo kontrako gertatzen zaidanean. Polite hitz egiten dio danean nire buruari, batean, begira, polite hitz egiten diot nire buruari, ez? Eta orduan konturatzen zara, klaro, honetaz konturatu egin behar, baldin banaiz da, ratu guztian, ez, egunerokotasunean, gaizki hitz egiten dio dalako nire buruari, ez? Eta batean, harritzen nagoena da, ongi hitz egiten eta izan behar zen alderantziz, ez? Klaro, eta gero gozatzen zaigu, ez? Eta nik uste igual horregatik baita ere gaudela beti, beste pertsonen aprobazioa eta horren eske, ez? Ze guri oso gutxi ematen diogu askotan, ez? Bai, eske zu bentsat konturatzen zara, baina normalean jendea ez da konturatzen. Eta da, gauza bat ohitu behar garena eta ikasi behar egin, ohitura bat hartu behar dugu. Ez da erreza. Ze konturatu barik azten gara esaten, nik azke ezin dut egin hau, ero hau ez du balio, zelako txarto nago, ero zelako ez dakize, ero zelako lodian, ero zelako argala nago, ero zelako ez dakize, beti daukaz, beti gaude gure buruari gaizki hitz egiten, baina oso txarto esaten da bezala. Eta ez gara konturatzen, eta denbora guztian, eta badakizu zer den gure organismoarentzat, gure zelulentzat, hori informazioa hartzen. Adibidez, liburuetan idazten dut urari, urari buruz ere bai, eginda dago esperimento bat, Japoneko zientzilari batek egin zuen, urari epini hitzak maite zaitut, beste batean gorroto zaitut, beste batean bakea, hitz batzuk epini politak eta beste batzuk oso txarrak, oso eskazak, ez? Eta uran agertzen ziren formak, maitasunezkoak zirenak, zan perfekzioa eta ikusten zen mikroskopio batekin, zelako figurak eta zelako geometria perfektoak eta dana zan kristalinoa, dana zan purua, eta gero bestetan gorrotu eta ez informatzen, egiten zen, ez zeukan formarik eta ez zeukan garbitasunik eta zebez, ura ere zegoen txarto, gaizki zegoen ura, da gure gorputzan ura dagoan beste, badakizu, itxasoa dagoen bezala munduan, egiten dut hemen, liburuan egiten dudana da, jendea konturatzeko zelako itxura daukagun, lurra, porque gu lurra gara, gure ama lurra, eso garrantzitsua da, ama lurrek eman digu hau gorputza. Amalurrak eman digu hau gorputza. Eta eman digu, egin digu prestatu, berez. Zan digu, hemen daukazu, zuretzat, zuk ikasteko gauzak, gorputza, indar batekin, naturaren indar batekin.
eta energia kosmikoarekin nastaten da indarra eta arima sortzen da horrez. Eta horrek arimak egingo du ikasi hanbeste gauza zure gorputzarekin, itsasoren gorputzarekin, baina gero itsasok izango du eskerrik asko Amalurra, gorputza uzten duzunean, eskerrik asko eman didazun esperientzia guztiagatik, eskerrik asko, da zu jarraitu egingo duzu. Baina zure gorputza geldituko da, Amalurrari eman beharko diozu berriro. Hemen geldituko da, badakizu, hueltan. Ze ez da gurea gorputza. Eta lurra dago itsasoz beteta, uraz beteta. Lurra, gure gorputza bardin. Dago uraz beteta, itsasoz beteta daukagu. Zure izena dago horrez. Itsasoz beteta dago. Eta hori ura zaindu egin behar dugu. Ezin diogu urari gaizki hitz egin. Badakizu ze garrantzitsua da ura egotea maitasunean, egotea beste punto batean, zuk imaginatu danok egongo bagineten indar horrekin. Gero asko egiten du batasunak, asko egiten du. Danok batera gauzak egitea, indar gehiagokiko genuke. Hori askotan egin digute Euskaldunoi, banandu, indar gutxiago ukitzeko. Bai, orokorren esaten da, ez? Divide y vencerás eta... Hori horrela da, beti izango da, eta jende argi asko dago egiten duena gauzak. Badakizu, berekoitasunaz eta diru eta materialismo punto asko dagoenetik gaur egun, interesakatik banandu. Euskaldunoi hori egin digute beti eta jauzi egin gara beti hor puntuan. Banandu digute eta bananduta gaude, jarraitzen dugu bananduta. Ez daukazu behiratu beharrik politiko kontuan eta orokorrean zelan gaude beti lurraldekin, gauzekin, ez dakize. Zenbat eta banandu gehiago gure artean, batasuna da garrantzitsua eta maitasuna, batasuna, danok batera lan egitea zuzenbide batean. Zuzenbide batean, eta orduan horrei buruz hitz egiten dut gauza gehiago, arimari buruz, hitz egiten dut birikak zuhaitzekin zerikusia daukana, uteroak lurrarekin, hitz egiten dut odolak urarekin, zelan lurra lotuta dagoen gure gorputzarekin, horrei buruz hitz egiten dut, baina batez ere gizakia zer den hitz egiteko, zertara joan behar gara, porque hacia lo humano nahi duzan, zertara joan behar garen berez, da zertara gustatuko litzaioken, klaro, nik hitz egiten dudanean argitasunagatik eta beste dimentsioko mezuei buruz, jende askorik esaten du, baina arduan, garren dimentsiotan daudenak, espirituak esango dugu, ero hemen gelditzen direnak, horrek ez dira dimentsio handien daudenak, ez dira igo oraindik, ez dute egin erruera, hemen errepikatu gabiltza, reenkarnazioarekin egin duzan orain itxasoza gara, eta igual 1700ean zinan Pepito, eta beste batean indio txaman bazinen, eta izan zera 1000 gauza. Nik nire burua ikusi dut bizitza askotan. Bai? Bai. Daukat ahalmena ikusteko, baina ez da bapatean, ez behar du denpora, da nik ikusi dut izan naiz indioa askotan, izan naiz txamana bebai, izan naiz emakumea gizona leku askotan egon naiz ezberdinetan, bai. Eta ez bakarrik lurrean, planeta gehiago daude unibertsoan, pentsatzen dugu bakarrak garela, baina gero hemen naztatzen dira gauza asko, ze zu pentsatu behar duzu, gure lurra dago eguzkiari bueltak ematen, ez? Baina gure eguzkia dago beste eguzki handi bateri bueltak ematen. Eta hori eguzki handiari bueltak ematen dabilen bitartean, lehen geuden konstelazio batean pizti zen eta orain sartu gara Akuario konstelazioan. Horregatik daude horren beste nazte borrazte. 2020an, kontatzen nuen bezala liburuan, egin genuen aldaketa. 2012tik 2020ra izan zen transizioa, eta 2020an ja lurra zegoen Akuarioaren konstelazioan. Eguzkia zegoen Akuarioaren konstelazioan. Eta horrek nahi duzan, zuk pentsatu, imanak, ilargiak zelako indar daukan olatuekin eta itsasoarekin, Eta hori ilargi batek, nahi dute zan. Zuk imagina izar handiak zelako
magnetismoa daukaten, ez? Horrek magnetismoak egiten digute, bueno, kriston, zoramenak, zuk imaginatu zelako aldaketak, zelako gauzak. Unibertsoa dago, dana milimetrikoki gauzak gertatzen dira zeo zergatik. Hitz egiten dut iturriari buruz, batzuk deitzen diote jangoikoa, beste batzuk deitzen diote iturria, beste batzuk deitzen diote dena, beste batzuk deitzen diote kontzientzia kosmikoa, gauza izen asko dauka, baina kontzeptu bera da, azkenean. Ez gaude hitz egiten kristianismoak esaten zuena gizon bat bizarrakin, ez. Gaude hitz egiten unibertsoari buruz, ero iturriari buruz, ero sortzaileari buruz, ez. Sortzaile bat dago hor, eta nik ikusten dudan bezala, ero nik jasotzen dudan bezala da, gu barnean gaudela, bere barnean gaudela. Unibertsoaren barnean, osea, zelulak dauden bezala gure barnean, eta guk hitz egin aldugun bezala zelulei, da gu gara kontzientzia kosmiko jangoikoak izango baginen bezala zelulantzako, ama lurra guretzako da, izango bazen bezala jangoikoa, ez? Guk hitz egin aldugu ama lurrarekin, naturarekin konektatzeko. Eta gero lurrak eta planeta guztiak hitz egin aldute handitasun unibertso handiarekin izango zen bezala infinitoa da azkenean, ez? Badut lagun bat bere izaten zidala, ez? Jangoikoa zugan dago. Claro, ez que zu zara. Nik ez nuen inoiz ulertzen, baina berain aste naiz ari naiz ulertzen, ez? Kontatzen didazunean, bera, kontatu izango balitz, ez? Claro, ez que azten mazera ondo pentsatzen, esaten dugunean zu jangoikoa zara, ez du nahi izan zu jangoikoa zerela, en plan, nik hau egin aldut, ero beste, ez. Bai, eta guztia zaten ere menpe. Mikrokosmoa eta makrokosmoa bardina da, azkenean, bale, bai. Honek matriuskak izaten diren bezala, hasi ez, eta txikiagoa bat. Eta beste bat txikiagoa, ez? Beste bat txikiagoa, baina azkenean, ez? Noiz bukatzen da hori, ez? Handiago, eta zuzara mikropunto bat hor, bale, bai, baina bazara hor, barnean zaude, bere barnean zaude, ez? Zaten da bezala, belarra inurri bat, bai, jangoikoa da, dana da, jangoikoa, ero sortzailea, ero dena deitzen dio dan bezala, ez? El todo dena, ez? Maitasunetik gatoz danok. Big Bana sortu zenean unibertsoan parto bat bezala izan zen. Eta hor, partoan agertu ziren izarrak, planetak, mila gauza, eta argitasunak, joaten ginela leku askotatik, ez zegoen esperimentatzen. Igual, de repente, joaten zinen mendi batetik eta horren esperientzia hartzen zenuen, joaten zinen, eta gero, ja, behikulo batean, ez? Behikulo bat prestatuta zegoenean, gorputz bat, ez? Orduan ja, hasi zen. Zenik beti izaten dut, ez? Evoluzioa hitz egiten dutenean tximinoen, eta hori dana, ez? Zelan izan zen aldaketa, zelan salto egin zuen pertsonak izatera, ez? Nik beti bardina izaten dut, ni jaso dudana izan dela, tximinoak bai, baina gero egon zen momentu bat, tximino batzuk prest zeudenak gorputzarekin, naztateko indar kosmikoarekin, gure indarrarekin, horrekin naztateko energia naturarena, horrekin naztateko arima bat sortzeko eta horrek arimak hasi zen horre gorputzak aldatzen. Buruan handiagoa egiten, mandibula txikiagoa egiten, zua egiten, hitz batzuk egiten, jasoten zutenak, euskera lehenkoko eza hori, jende askorei esaten dio danean hori, dana begiratzen diat eta esaten diat. Euskera, bizkat plazea, ez? Euskera lehenkoko hizkuntzetakoa da, eta nik jasoten dut, eta liburuetan batzutan pintzelada batzuk botatzen dut esaten, euskeraren jatorria goiti datorrela, Osa, hitz asko esan digutenak, eta hizkuntza bat sortzeko, hitz batzuk egin hasi zen zu, adibidez, zua, ero zu, ez? Osa, hortik gauza asko torri dira, Eta hitz batek eman aldu 1000 huelta, Eta guztia, adibidezun guztia, nola sartzen da horrelako liburu txiki batean? Bai, ez? Ez horren beste gauza, ez? Claro, edo hor baduzu helburu finko bat bakarrik liburu horretan. Bai, hau da 3. ez? Ezberdinak dira bakoitza. Lehengoan kontatzen dut nire esnaera, zelan konektatzen dudan Metatronekin, eta bueno, lehengoan, bigarrenean
gauza kosmikoek izurdei buruz hitz egiten dut, izurdeak zelan diren gu baino oso azkarragoak, eta bebai dira bebai daukate arima bat kosmikoa, eta bueno, kontatzen du beste gauza batzuk erentzugei buruz bebai hitz egiten dut, zelan erentzuge hitza oso garrantzitsua den, aho, zu eta hitz batzuk euskerazkoa, bueno, asko gauza kontatzen dut, baina hain gauza asko dagoen kontatzeko, baina beti daukat helburu bat. Bai. Hau esan behar duzu, ero hau da garrantzitsua, ero hau da ez dakiz, orduan nik hori izaten dut, izaten da bezala. Bezalan gauza asko dago hitz egiteko, gauza asko hitz egin alda, baina beti dago helburu bat, ez? Gelditu behar dena jendea batez ere gauza birekin irudikin. Nik ez du nahi gero hasi, igual kriston liburu totxo bat egiten, kriston lodia eta mila gauza eta da galdu ez. Gustatzen zaigu umei bezala, ez? Hau eta hau. Arkitasuna eta gauza xumea. Ze badaude horrelako liburuak adibidez, kriston teknizismoak, kriston hitz arraroak eta komentatzen dutenak, baina erdiak eta binik ikusten dudanak, gusta egiten zaie teoria asko ematea, ero handitzea, ero pizka bat pedante isa punto hori esan da bezala, ez? Nire zai gustatzen, nire noa horrekin. Gehiago humiltasuna, gauza erreza, gauza, ez dakit. Bueno, nik horrela jasotzen dut, orduan nik horrela jasotzen dudana bota egiten dut, jasotzen dudana bota. Orduan, bai da mundu bat asko betetzen nagoena, eta lagundu egiten nagoena bai, Ze gauza asko gertatzen direna bizitza oso gogorra da, iluntasun asko daukagu, argitasuna gauza bat da, bai iluntasuna daukagu asko bai, eta esaten dugunean monstruak, eta bai, monstruak existitzen dira, monstruak dira gure emozio negatiboak. Emozio negatiboak, gauzak, pentsatzen duzunak, bildurra adibidez. Bildurra da emozio oso bildurra, gauza bata bildurra egotea, lehoi bat ator, edo antxetatea, ez? Oraindik gertatu ez den zerbait. Hemen ez dago lehoirik, zergaiti daukazu horrelako beldurra, hemen orain daukagu beldurrak, baina 100 bat, ez? Benetako beldurra gauza bata lagundu egin aldizuna, superbibentziaren beldurra esaten den bezala. Baina gaur egun beldurra daukagu, emozionalki, geruta gehiago. Maitasunaren aurkakoa da, kontrakoa da beldurra. Orduan, beldurraz lotuta dauden emozio horrek txarrak, gaiztoak, ilunak, esaten den bezala, horrek eramaten gaitu depresioak, ansietateak, frustrazioak, oldarkotasunak, gauza askotara ez digunak babes laguntzen. Eta gero, nizten du bai indarrak eta energiak zelan poliki-poliki organismoan zelan joaten diren fizikoki agertzen ere bai azkenean, ez? Txakrei buruz hitz egiten adibidez, ez? Blokeatuta daukazu, imagina bihotza blokeatuta daukazu, birikak, bihotza, herniak, sorbaldak, mila gauza agertzen hasten dira. Ez da bateko gauza bat, baina agertzen joaten dira. Gero dago bai hitz egiten du bai transgenerazional puntuari buruz, gure arbasoei buruz, zelan bai gauza asko etorri garen, erantzun bat emotekoa, imagina zure birramona, zure beste, oraindik atzerago gertatu zen igual, eukin zuen minbizi bat, eta zekin minbizia zela, ero ume bat galdu zuen, ez dakizei, eta igual pasatzen dira beste urte, eta zuk igual, ez dakit erantzun bat eman behar diozu hori, ero hori trastenditzera, hori igotzera, hori indarra igotzera etorri zara. Igual zure energia kosmiko ekarri dute hori laguntzeko. Horreri nahi dut esan, erantzun bat emateko, ama lurrak eta ama kosmikoa, esaten da bezala, nik hau ematen dizut hau indarra, eta zuk ematen dizu hau gorputza, eta lortzen dugun, ama lurran gertatu zen istorio hauek, soluzio bat emotea, igotzeko, trastenditzeko. Eta lehen aipatu duzu ere, zuretzat dela lagungarri moduan, ez? Eta hemen egiten dugu gauza bat dela, gonbidatuei uzten diogu, zuk ere utziko duzu, galdera bat, ez? Eta nik uste, zuri utzi dizuten galdera, orain, atera ezakegula, ez? Ze, utzi zizuten hau, inspirazioa etortzen ez bada, ez? Zuretzat, klar, esan duzu, ez? Imaginatzen dut, zuretzat, inspirazio iturri konstantea dela idazten duzuna, ez? Baina, azkenean, zuretzat lagungarri alten zerbait idazten duzunez, inspirazioa etortzen ez denean,
nola bilatzen duzu edo, nola idazten duzu edo? Bai, hori galdera oso, orain dela 10 urte erantzungo nuke gauza bat. Vale. Baina orain erantzungo dudana ez dauka zerikusirik artisten mundua uzten dugunari buruz, ez? Adibidez, ni hasi nintzen ipuinak idazten, gidoiak jarraitzen dut idazten, gero kontatuko du bai nire dokumentalei buruz eta gauzei buruz, baina nik beti pentsatzen nuen nirea zela, ez? Como nire inspirazioa, musa eta kriston imaginazioa daukadala eta ez dakize. Baina gero konturatu naiz, danok analizatzen dugula, da artista gehiago. Zergatik, ze atera egin behar dugu, jendeari heltzeko. Era batera, ero beste batera, mezuak daude. Mezu batzuk dira oso gogorrak, beste batzuk dira oso, esaten duzuna, hauze obra ero, ze liburu da, zertarako, dauka bere zergatik egindan. Igual zeineri heldu behar zaio eta gauzak mugitu behar dira. Orduan, inspirazioa etortzen ez bada, nire kasuan, inspirazioa nik deitzen diot kanalizazioa, ero zer unibertsoa dagoen niri esaten. Ze askotan ez dakit konturatzen zaren, esaten duz, gaur ja hasi dira mundu guztia, gauza bateri buruz hitz egiten dana, gero kopiatu egiten dira alkarri, ero, ez? Ezke igual horrei buruz hitz egin behar da. Claro. Egoten dira, garai batzuk, momentu batzuk, bapatean danak hitz egiten dutela indar bat dago hor. Eta abeslarirekin bai gertatzen da, batean neskak hasi dire gauza bateri buruz hitz egiten danak. Ero modak esaten direna bezala agertzen dira, zeo zergatik agertzen dira. Orduan, nire kasuan naturarekin etortzen da inspirazioa, nahi baduzu ditu inspirazioa, ero mezu asko etortzen da, ez? Naturarekin konektatzen duzunean, zure barnearekin zaude konektatzen. Baina ni asko meditatzen dut, eta asko egoten naiz nire buruarekin, kontemplazioan, eta asko meditatzen dut, eta informazio etortzen zait, eta gauzak, esaten dudanak, hone gauzak nondik ateratzen dut. Irudi batzuk inoiz ez dudanak ikusi ez pelikuletan ez inon bez, eta gauza batzuk ikusten ditudanak esaten dut, ostra, nik horre buruz hitz egin behar dut, hau egin behar dut, erbestea. Baina ezke daude guri laguntzen, ez gara konturatzen, baina guri laguntzen daude zerbait ateratzeko, zerbait esateko. Beraz, meditatu gehiago, kontemplazio gehiago, ez? Hori da, naturarekin konektatu behar da gehiago. Hori da oso garrantzitsua, bai. Pues Arantza, zure txanda orain, galdera bat usteko urrengo gonbidatuari. Bale, hemen idatziko dut, pero... Bai, orduzu klariona eta ezabatzekoa. Bale. Eta gero gonbidatu beharko zaitut besteren batean zure dokumentali buruz eta hitz egiteko, ez dugu hitz egin eta ja pasatu da ordu bat aramago hemen. Bai, begira, enaiz konturatu ez. Bueno, hau liburua, zuei usten dizu eta hemen. Zui inspirazioa etortzen zaizun bitartean hori dazteko. Bale. Itziko dute mendik. Bai, nire dokumentalei buruz eta orain nago bat egiten, muntaketan nago, distrofia muskular dutxeneri buruz, eta Mi pequeño gran samurai, ekai mutil transexual bat nire herrikoa, Ondarrokoa. Bai, ikusi nuen trailerra eta ezagutzen dut historia baita. Bai, horrei buruz eta, bueno, urte 2 eta erdi darama mundu guztian, jaialdi ezberdinetan, sariak eduki ditugu, Estatu Batuetan, Indian, Italin... Normal, eske azkenean oso historia potentea da eta oso garrantzitsua baita ere. Oso posi gaude, zelako jarrera eduki duen, eta baina leku askotan ez genuena pentsatzen, bai, igual Kazajistan, eta leku batzuk zaten duzuna, ostra, ulertu dute, heldu da, oso posik zelan munduan mugitu den, hori, oso potentea egia esan, Bai, potentea eta beharrezkoa, Beharrezkoa, ikusgarritasuna emateko. Asko gustatzen zait dokumental sozialak egitea. Bueno, eta batez be laguntzea, beti, ez? Nire puntua asko da, bai, jendeari laguntzea, eta jendeak ezagutzea gauza batzuk igual, ez direnak, ze orain, bueno, gerutak gehiago egiten dira, baina guk nik grabatu nuenean 2019an dokumentala, oraindik jendeak ez zuen hitz egiten transexualitateari buruz, eta gainera hemen kasuan suizidio bat zegoen, gauza asko zeuden oso gogorrak, ez? Eta egin nuenera batera pixka bat jende guztiak ikusteko bezala, Claro, ikusgarritasuna emateko eta zure alea hor baita ere borroka horretan jartzeko, ez? Hori da, bai.
Osea, letra larrietan, epiniko dut, Nahi duzun letratan. Ulertuko da fijo. Fijo, ulertuko da. A ber, pentsatu egin behar dut, urrenkoari zer galdetuko diodan. Badakizu artista dela, arteren munduan horri biltzen dela. Ez duzu informazio gehiagorik, baina edozerri buruz izan daiteke, eh? Edozerri buruz, ez? Eta gero zuri izango diozu galdera, ez? Espiritualtasunari buruz baita ere. Espiritualtasunari buruz baita ere. Be bai, ez da? Nahi duzunari buruz. Ba, begira. Hobeto, a ber. Epiniko dut, argitasuna non bilatzen duzu? Oso zabala da, osea, bakoitzak interpretatuko du nahi duen bezala. Ze begiratu alda alaitasuna, postasunari buruz, argitasuna hori da bebai, gauza asko izan alda. Ba, primeran, mila esker garantza benetan plazerra, eta baitere oso interesgarria, baitere ikasteko nire kasuan, ez? Kontatu diguzu guztia. Bai, azten naiz hitz egiten, eta azkenean galdu. Ikusi zaizu oso konektatuta zaudela horrekin, ez? Eta horrela transmititzen duzu baita ere. Baina oso era baita ere simplean diote, ulertzeko modukoan, ez? Batzutan esaten duzuna, ez? Azten gara hor teknikismoekin, ez? Eta badirudi gauza oso urruna dela edo. Eta azkenean baita ere, ikusten dugu, guztiok dugula horrelako zerbait, ez? Gero ume handi bat naizenetik, eta beti umeentzako lehenengoko nire pelikula, lehenengoko filma zigortzaileak, ez? Eskolako erasoi buruz izan zen, eta ipuinak umei joaten naiz ikastoletara, bai, ipuina kontatzera, nire pelikulari buruz. Osea, umeekin ohituta nago, bai, ez? Eta ateratzen zait beti umeentzako bezala, ez? Hitz egitea. Bai, eta batzutan garrantzitsua da, ez? Pentsatzen dugu, helduak garenean hitz egin behar dugula ez dakit nola eta, ez? Baina batzutan... Ez dugu galdu behar hori, umetasuna, hori da. Galdu egiten dugu askotan eta. Oso garrantzitsua da. Egia da. Mantendu behar dugu gure puntoa, gure esentzia. Mila esker garantza tortzeagatik eta zorte hon proiektu guztietan. Eskerrik asko.